cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Ba, zuz ez emon, ez dakigu le jokatuko dan edo ez, baina gu pentsetan gaba jokatuko dala ez. Partidu preparetan gabiz, gaur arratzaldin ere aurten gogu, eta pentsa biogun da, bizar final ordenetako bueltako partidu dugu le, partidu oso importante bat, eta gero, bueno, ze pasauko da, mamendik bizarra ondio nobea edazkon lehik ez, baina, bueno, gu zentrautu ega partidun eta gure ustez jokatuko da. Bai, ba, lehen obligautu esan ba, lau gol sartza gurek, eta oin bi goleaz ba, aurrera doi ez, guk ez pau golik sartzen. Bueno, egizia emaitza hona dela, obi izen alzala, baina bueno, kontrako gol horrek tensiño puntua motosku, ba, jakitzeko bizar gauzak ondoen bideo guzela, eta ziratik ondo urten, eta partioan bila urten, ez, bestelan ba, sufriduen geinke. Emaitza alde batik, bueno, bideratute da, gero, ba, zuzasomon, bigarren be mailako talde bada, eta, bueno, ba, batez ben bidogune da, ba, ba, bueno, hamengo partiu nahi gendun bardina, azken gordu laurren haken dute, ez? Ba, gauzak ondoen eta demostrau, ba, gu gauzela lehenko mailan eta euro bigarren ben mailan. Osa, azken gordu laurren nahi gendun egin txema dugu ozta, eta aukerak emote motza ez, ba, hor bai eukigen kela bat izgusto bat. Zin, ba, hobeto, baina justu samardaz eta bizar ez diongo deialdi zen. Ez egizia, ba, bueno, ba, ligan bai ez, be, ba, bueno, sari potolo bat eukigen dule, eta, bueno, orten be gauzak ondoitzen gauzela, baina kopan, ba, urte asko di, ja, ba, bueno, ba, bat ez be, ba, ba, ilusinio ibarik gauzena, edo, bueno, gauzak ez dugu ondoen, eta, bueno, nik uste dut, ba, aukera hona dukegu lebizioar final artistan sartzeko, eta, bueno, guri bintzat ilusinio handi zitxoskut, eta uste dut, jentiai bebaietz.